Kaixo, bideo honetan taldeko lana azalduko dut. Gogoratzen duzu aspaldi erronka bat izango zen dutela, azaldu nizuela, eta erronka hori Hernaniko toki bat aukeratzean datza, eta zerbait eraldatzen. Baina, aldaketa txiki bat egonda, eta Hernani zagain beste udalerri bat ere aukeratu beharko duzu. Horrek joko gehiago emango dizu ere, bai, gauza interesgarri bat ateratzeko. Kontua da hori egin baino lehen, analisi bat egin behar dela, hori da berez lanaren mamia. Eta hemen azaltzen zaizue zer ebaluatuko zaizuen. Gure programazioan, 4. eta 6. konpetentziak lotzen dira taldeko lan edo erronka batekin. Eta 4. lotuta, irizpide hau azaltzen da, erronkari erantzuten dion produktua sortu dut, kasu honetan taldeko lana denez, sortu dugu, baina taldeko lanak amaitzen dituzuenean, ebaluazioaren aurretik, autoebaluazio eta koebaluazio bat bete beharko duzue, non nik ikusiko dudan, taldekide guztiek batera egin duzuen edo esfortzu berdin egin duzuen edo ez. Horren arabera, ebaluazio hori aldatu egingo litzaizueke. Hau da, taldeko lanek nota bat dute. Taldeko lan batek izan dezake 7ko nota. Baina 4 taldekidetik 2 esfortzu handi egin badute eta beste 2 txikiagoa, 7 hori aldatu daiteke. Agian esfortzu handiago egin dutenek 8 dute, esfortzu txikiago egin dutenek 6 bat, edo huts bat ere ez badu ezer egin. Hau da, taldeko lanean notak desberdinak izan daitezke. Hau esan da, erronkari erantzuten dion produktua sortzea 3 lorpen mailekin ebaluatzen da. Produkturik ez badago, ez dudala uste hori gertatuko denik, huts bat egongo litzateke, eta ikasgaia suspendituta. Produktua sortuta badago, baina formatu eskaseko bada edo ondo diseinatu gabea, adibidez Canva bat. Informazio gutxirekin, Canvak egiten duena da, hori informazio oso gutxi erakutsi, orduan ez dago mamirik, hor egongo litzateke. Aldiz, informazio asko daukan produktu bat bada, Canva bat, baina ahotsez grabatutakoa eta informazio pila bat ematen duzue, edo Google Docs batean informazio hori guztia ondo egituratua azaltzen baduzue, portada batekin, aurkibide batekin, ondorioak eta bar, 10koa izango litzateke. Eta beste konpetentzia, erronkari erantzuten dion proposamena egin dut, lurraldean sektore ekonomikoak aztertuz, konparatuz eta alternatibarik egokienak eta jasangarrienak planteatuz. Beraz, 2 gauza, analisia eta analisiarekin batera alternatiba horiek edo eskatzen dizuen erronkarako lurraldeko eraldaketa hori. Gorriz dagoena inork ez du egingo, hori espero dugu. 2 udalerri dituzue, bateko analisirik ez badago, bat erez, hor geratzen da gainditu gabe. Horiz, bien analisia egin duzue, baina, erdi ipurdikoa, eskasia marra. Analisi egin baduzue Hernanirako eta beste udalerrirako, bai 3 sektoren analisi ekonomikoa. Baina gero amaieran ez duzu konparaketarik egin edo eraldaketarik ez baduzu proposatu, berdea. Eta guztia egin baduzue, hau da, udalerri bakoitzean lehenengo sektorea nola den azaldu, 2. sektorea nola den azaldu, 3. sektorea nolakoa den azaldu. Konparaketa bat egin 2 udalerri horien artean eta gainera udalerri baterako zein besterako eraldaketak proposatu, 10 bat. Hauek dira Hernaniz aparte talde gela bakoitzan aukeratu dituzuen udalerriak eta gero denona ikusiko dugu, interesgarria izan daitekelako, edo hori uste dut. Grisez daude Gipuzkoakoak eta Gorriz Nafarroa, Urdinez iparralde Lapurdi eta Morez Bizkaikoak aukeratu dituzuenak. Lehenengo sektorearen analisi egiteko ze elementu kontutan hartuko dituzue. Lursail edo ustiategien tamaina, lursailen forma, urezatua den edo ez, open fielden edo bokage, labore motak, monolaborantza edo polilaborantza, tokian tokiko merkataritzara edo globalera bideratu dagoen, eta baserri sakabanatuak edo pilatuak diren. Hau nahiko errez ikusten da, eta kontutan hartuta zuek aukeratu dituzuen udalerriak, nik esango nuke guztiak, ez da dira guztiak, behintzat gehienak, Atlantiar aldekoak dira,
eta hau azterketarako ere erabilgarri izan daiteke, Atlantiar aldean lursailen tamaina txikiak izaten dira. Orain zikpaken ikusiko dugu nondik atera tamaina horiek. Formak irregularrak izaten dira. Hau da, lursail bat, beste bat. Aldiz, Mediterranear aldean, gero eta hegoalderago joan, lursailak irregularragoak izaten dira. Zuen kasuan, segurazki, irregularrak izango dituzue, tamaina txikikoak, lehorrekoak izango dira, hemen nahikoa euri egiten duelako, eta horrek adierazten du lehorrekoa dela. Gure estatua izango da toki lehorragoetan. Eta gure paisaia, bokas paisaia da. Azken finean, hauen artean hesiak ditugu. Aldiz, norbaitek Arabako edo Nafarroa hegoaldeko udalerriren bat izango balu, agian segurazki open field paisaia izango luke. Eta labore motak, denetarik daukagu. Egia esan, guk hemen Atlantiar aldean polilaborantza asko daukagu, agian ez saltzeko, baina bai baserrietan, hortuetan gauza asko lantzen ditugu. Eta ze labore mota, denetari daude. Zuen udalerriko, ozein baserrita joaten bazarete, horri ikusiko duzue, denetarik daukatela. Monolaborantza aldiz, ohikoago izaten da, hegoaldeko lursail edo ustiategi horietan. Agian, baserri batek dauzkan hektarea mordo hori garirako bakarrik da. Gorriz jarri dut aldarez, agian zikpakek ez du olako informaziorik ematen, eta tokian tokiko merkataritza edo globalera bideratua den udalerri horretan ekoiztenena oso zaila izango duzue horrela bilatzea informazioa, baina topatzen baduzue, hobe. Segurazki udalerri horretan dauden produktu asko tokian tokiko merkataritzarako izango da, baina posible da, igual, baserri batzuk merkadonara saltzea, ezakigu. Eta gero, gure aldean, baserriak sakabanatuak dira. Aldiz, hegoaldean, hemen, pilatuak izango lirateke. Orduan, hori, segurazki denek berdina izango duzue, hemen begira nabil, 3E taldekoek, denek daukazue, Atlantiar aldean, 3F taldekoek baita, eta 3G taldekoek ere bai. Denek daukazue, orduan denek alde horretatik antzeko informazio izango zenukete. Zikpaken sartzen bazarete, hemen udalerri bakoitzerako informazio zehatza topatuko duzue. Adibide bezala, ni joango naiz, zuek aukeratu ez duzuen udalerriren batera, adibidez, Durangora, eta Durangora zoom egiten badut, hemen azalduko zaizkit lerro gorri eta arroxa batzuk, hor ezkerretan eskubitan parcela recinto ikusten duzue. Hemen parcela eta recinto, eta txikienak lursailak dira, handienak ustiategiak. Hau da, ustiategi batek lursail bat baina gehiago izan ditzake edo bakarra izan diteke. Informazioa konsultas atalari eman da topatuko duzue. Orduan, konsultas ematen badiot eta parzelan adibidez, klikatzen dut hemen, eta hemen ateratzen zait horri buruzko informazioa. Hemen, ustiategi honetan, 2 lursail daude, eta batek hektarea bat baino pixka gehiago, eta besteak, ikusten duzu bezala, hektarea baten 10 dauka. Eta hemen koefiziente regadio 0 denean, esan nahi du, lehorreko nekazaritza dagoela. Basoak eta larreak ditugu. Beraz, basoak izan daiteke egurgintzarako, edo larreak abeltzantzarako. Gero ikusiko duzue, pixkat googleatzen, ze abeltzantza mota dagoen udalerri horretan, baina badakizue, gure diapositibak edo eskuliburua
behatuta Atlantiar aldean ze animali ditugun eta ze labore mota bigarren sektorean dago, ze labore mota dauzkagun. Gero, udalerrien webgune ofizialetan, Hernanikoa jarri zuet, hernani.eus, horietan informazio asko atera dezakezue. Sektore guztien inguruan. Pixka bat arakatu, hemengo hauetan, herria ezagutu, turismoa momentuz ez daukagu, baina begira hemen, zerbitzu sozialak, horri hirugarren sektorerako, udalirekia, ezakitze informazio egongo den, baina herriari buruz, zer jartzen duen, pixka bat arakatu udalerrietako webgune ofizial horiek, ze informazio interesgarria egon daiteke. Bueno, lehenengo sektoreaz aparte, bigarren sektorea ere analizatu behar duzue. Eta hemen, hau agian, erresagoa izan daiteke, aurreko ere zaia. Industrialdeak, horietan dauden industria motak, eta enpresa txiki eta ertainak edo multinazionalak, enpresa handiak dauden. Horretarako, hemen Geoeuskadira joaten zarete, gogoratu udaletxeko webgunetan ere informazio zehatza topatuko duzuela, baina hemen Geoeuskadin hasteko poligono industrialak topatuko dituzue. Hemen, goian, ezkerretara geruzatxo batzu daude, geruza horiei klikatuz gero, gazteleraz dago, hemen goikaldean eskubitara euskeraz jar daiteke, baina gailua oso motel dabilkit eta ez naiz horretan hasiko, eta hemen planeamiento atalean udalplan dago. Euskera segurazki lurralde plangintza jarriko du, beraz gogoratu lehendabizi hemen eman behar dela plangintza eta udalplan. Eta hor eman ezkero eta zoom egin ezkero iritsiko zinatekete interesatzen zaizuen udalerri hortako lurraldearen plangintzara. Andoainera joango naiz, inork ez dauka Andoain, eta Andoainera joan da, pixkati iparraldean, segurazki, markatuko da, markatu gabe daude hemen, markatuko ditut, aktibidades ekonomikaz, hemen urdinez daudenak dira industrialdeak. Hemen ikusten ditugu, Andoaingo industrialdeak zeintzu diren. Urdin iluna, badaudeia da, urdin argia, eraikitzeke dauden lurrak, baina bigarren sektorearekin lotuta. Eta gero hori ikusteko ze industria mota den, Google Mapsera joan zaitezkete eta bertan arakatu hor ze fabrika mota dagoen, ze izen daukaten, agian topatuko duzuen multinazional bat dela edo enpresa txikiak. Euskadin normalean enpresa txikiak izaten ditugu, baina enpresa handiak ere badaude. Adibidez hor badaude taldeak, hiri handiak dituztenak, Bilbo daukan talde bat badago, horrek joko handia ematen du. Izan ere, Bilbon multinazional handiak daude eta tailer txikiak ere bai. Ordan denetarik dago. Eta azken sektorearekin amaitzeko, Geoeuskadi duzu ere, eta Geoeuskadin, udalplanen, urdina kenduta eta urbaniza ezina den lurra kenduta, euskeraz jarriko dut, oraingoan, beste guztia izango litzateke hirugarren sektorekoa. Ez dut lortzen euskeraz jartzea. Sistemas generales. Suelo no urbanizable eta aktibidades ekonomikaz kenduta beste guztia egongo litzateke hirugarren sektorearekin lotuta.
suelo residenzial etxe bizitzak dira, eta bertan askotan dendak egoten dira. Google Mapsen begiratuta ere ikus daiteke ze denda mota dauden, eta sistemas generales barruan, gertatzen dena kostatzen zaida hemen ekipamentuak daude, ikastetxeak egon daitezke, espazios libres parkeak dira, bidegorriak, hemen garraio bideak, oinarrizko azpiegiturak izan daitezke ur depuradora bat adibidez. Orduan, honi bueltatxo bat ematen badiozue, errez ikusiko duzue hirugarren sektorearekin lotutako eremu horiek zeintzu diren. Eta hortaz aparte, hainbeste gauza daude komentatzeko hemen adibide batzuk jarri dizkizu dela. Merkataritza mota, seguraski, txikizkariko asko gongo dira, denda txiki asko, baina agian azoka bereziak topatzen dituzue edo hipermerkatu handiak, makro bat, ezakit. Ikastetxeak, errepideak, trenbideak, zerbitzu publikoak, polikiroldegiak, ospitaleak, ambulategiak, zinemak, antzokiak, kulturetxeak, banketxeak eta askoz gehiago. Beraz hemen mugagabea da analizia. Gero eta gauza gehiago jarri, gero eta interesgarriagoa izango da noski. Amaitzen duzuenean, konparaketa bat egin behar duzue. Agian zuen bi udalerriak antzekoak dira, gauza askotan, eta ikusten duzu desberdintasun kuriosoak daudela bat eta bestearen artean. Orduan horri buruz hitz egin beharko duzue, gero eta hobeto adierazi, gero eta hobeto egin dago konparaketa. Eta pista bat emateko horrelako taulak egiten dira, amia taulak deitzen zaie. Alde positiboak eta alde negatiboak. Berak propio dauzkanak edo kanpotik datozkionak. Hau da, Hernani analizatzen baduzue, Hernani berak ahulguneak izan ditzake, Hernanik propioak dituen gauza txarrak, eta mehatxuak, adibidez, norbaitek komentatzen zuen turistak, ezta? Turistak kanpotik Hernanira etortzea zer da, ona edo txarra? Aspektu batzutan ona izan daiteke, bestetan txarra. Aspektu batzutan mehatxua izan daiteke, bestetan aukera. Orduan zuek aukeratu, ze analisi egiten duzuen, zuen udalerrietan, eta amaitzeko, zuen udalerrietarako proposatu beharko dituzue, zer behar duten eta non. Agian ikusi duzu, Hernanin hau falta da, analisi egin dugu eta ikusi dugu beste udalerrian bazegoen zerbait falta zaiola, edo alderantziz. Orduan, holako proposamenez jabetuko zarete, eta kokatu beharko duzue, tokiren batean, utxik dagoen orube bat, abandonatutako fabrika bat, eta abar luze bat. Orduan, hau izango litzateke lana, espero dut interesgarria izatea eta zerbait ikastea. Gogoratu, hau egiten ari zareten bitartean, azterketarako ikasten ari zarete. Hori da guztia eta animo. Agur!